Nire itxitzek, Pedro Albizuk eta nire amuma Donatila Barrenak kontestina da lehenengo abioi bat pasezala Gerniketik. Gero alarmi jo bila eta Irunaka abioi paseta ziela bomba botatzen herrira. Azkenien herrize suntzitute eta zue singuratute egon zanien abioiek paseta ziren jendari tirokatzen kalietatik. Nire amuma, Niko Ansotegi, eta bere familize aldamizen egon ziren bombardeaketanen egunien eta lurpien eskutaleku batin zabien antzeskuteteko familia guztize, totalien 12 pertsona. Eta egun berberien nire amumaan lehengusine jaio zan Maite, apirilak 26. Eta antze egon ziren 2 egunetan zier janari barik eta ezebez barik. Eta azkenien familia guztize salbezan. Nire amama Manolesa Uribarrek kontesten Kortesuin gertatu zen, eurek egon ziren ortuen biherreitzen atxurregaz, eta honek sirena bat entzun zamien, goitzi pase ziren abioi batzuk, eta eurek aitzaketan bak hartu, eta kobasuro batera sartu ziren, eta zaziaten eskuta ziren bai. 2 egun igaro zirenien eurek ondo egon ziren, eta ja baitzu zanien urten, eta segidu izabien bizitzen. Ni Mexiko jaio nazelez, aiti eta amuma kontestena dala Gernikeko plazan jente asko egon zala erosketat eta bar. Eta derrepente zireni hasi zen entzuten. Eta abioiek hasi ziren agertet Irunaka eta Irunaka. Eta jente ies egiteko leku askotara joan zen. Pasilekura, Andramarirantz eta holan, bombardea maitxo arte. Nire amumak Beatriz Akordarrementeriak kontadozte, berat 2 hile eukiba zenien bombardaketatik salbu egoteko beran amumako basulo batera eruntxola. Berandu hau, Beatrizen amak lurrien mantala rosa bat topaban, eta holan jakin ban, beran ama eta beran alabie salbu dauzela, eta kobasulo rantza juntzan. Gero, kobasuloan aurrien, baserritxar batek esan dotzien, ez ala momentu ona egoteko kanpoan bakarrik eta kobasulo barurrarantza sartziko eta holan salbu egongo zirela. Nire aititze Makario Lariaga natxitzukoa txikitsu izen zalez, bere gurasoak eruntzien astoan bedartxara eta orduen ez duebien lezukin astirik base ja abioie bomba botaten hasi zalez, bedarra gaztape ziren. Orduen astoari bomba bategaz hilentzien, baina eure justuen salba ziren. Da gero nire amuma Artiakoa Pakita galdoz, hori junziren kobara base abioiek ikusi biezen da izutu zirelez, badanako ban junziren da gau osoa pase bien hor. Bombardaketan egonien, amuma dela hori arte Gerniken egon zen anai arrebakaz batera, eta bombardaketa hasi zen momentuen etxerantz abiatzi erabaki bien, da barrotirantz abiatu ziren, ze bertan bizi ziren, baina bidien bi anai arreba galdu biezen, bat gero topetie lortu bien, eta baina besti inoiz eta betopeo, da beste guztizek salbu eltzie lortu bien. Nire birramuma Zarrabaitia eta bere lagun bat egon ziren Gerniken, eta entzun biezenien pioa zarata abioienak eta ja prekupetan hasi eta zubipen eskutatu ziren pentsetaran seguru ongo zela. Baina amuma esan sentidu hain seguru eta orduen errekatik segidu ban eta arratsu arte heldu zen bere etxera arte, eta ja ondo egon zanien da lasaitu zanien laguneri deitxutxon, eta konturat zantzien lagunei lizala ez baleukia inbeste sortez zubipien geratu zen, da zubipien jeuzi zalez bera han geratu zen. Nire dezioa ama moduen, eta pentsetan dut beste ama askoren moduen, etorkizunean gure seme-alabek olako erasorik ez jasatea izango da. Ez Gernikan, ez da inon ere. Etorkizunean, espero dut gure seme-alabek aukera eukitzea bakearen kultura batean hazteko.